Txomin? Txomin? Txomin, ondo zaude? Fat un lápiz. Fat un lápiz. Fat un lápiz. Fat un lápiz. Fat un Txomin? lápiz. Nei izena Txomin Arrieta da. Arri jasotzaia naiz. Hoi izan da nea ogibidea oendala gutxi arte bintzat. Aiteen nun ezautu. Amakin bizi izan naiz betita. Bueno, orokorren bizitza bastante alaia izan dut. 13-14 urtekin horri biliko nintzen arri jasotzaia mundun txartzen. Nahiko lotxatia naiz. Txikitan kosta bitintzitzaian launekitea. Oaine bai. Ama izan da nela unonena beti. Lanpetuta ibiltzen zen, baserri kontugin. Animalik, batza, janari prestatzen da. Netaz pixkat liberatzeko ondoko baserrin jabeen ajuten nintzen. Arri jasotzaien entrenamenduta. Josetxo. Josetxo zan, arri jasotzaile erretiratu. Ia egunero juten nintzen entrenamenduta. Eta bertan ezautu nun bere alaba. Eta denboakin, launekin ginen, oso launekin ginen. Horreten zen, nahi behi da. Ni arri jasotzen eta behi nahi behi da. Hemen, mentxe ezautu ginen. Egun normala. Ni betiko mendiko buelta ematen da, burua argitzeko. Eta sekula ikusi nun. Baina zertaz aizea, uste nun alboko baserrian ezautu zinetela? Nik txaro esate. Zein da txaro? Txaro? Nik ez da kasualidaden sinisten. Baina patun bai. Nik bakit, gure elkartasune hola izan bazala. Honegin, txaro! Aurrekon, katxagorri ikusi nun. Betiko mendixen lan. Espaldi ikusi berean. Oin, iztarik ibiltzen dieta, zonalde ondak. Nik ez dut ulertzen. Zatek ezin duen, paken utzi, paken daun nahi. Ja. Eskerrak zuk ulertzea zuen, Beti horrela askaltzen dezue. Bai, hola zen. Bata beste horren. Iozu bultza, txaroi. Nola? Bultza, pixkat, hola mugimendu guztien zaio. Iozu bultza.
Nik dokumental bat iten nahi naiz Txominen inguruan, eta gero baserrira nijoa berekin elkarrizkatatuko naiz, baina nahi nun jakin, hemen herrian ze ezaten dan behataz, edo ze zautzen dezuten. Ni dakidanez, Txomin oso mutil bakartia, lotzatia dala, eta beti alde batetik bestera bakarrikan nintzen dala, hori zen dakit. Eta badaka fama hori bai pixajua eta hori. Gero nonbait ezan ondo ematen, eskuraz amakin ere eta baina, behaga bere zintzun bizi, hori zen problema. Lehena bizitz hil zitzaion aita. Eta gero handikan urte batzetara ama. Eta geldituna bakarrik. Eta orduan harriakin enteten nintzen da. Basarriko gazte-gaztetetik ibiltzezan harria jasotzen eta hala ibiltzen omen da. Bere harriakin denbora guztian. Halako maitasun sentimentua omen dauka. Maitasun sentimentua, maitemenduta. Falta zaion hori ematen badio harriak, baina harria gixago, etzik ganan besteik, ez dauka, ez atik, ez amik, harria. Bat ez da kontziente daukenetaz galdu arte. Nekasun hoi txarro izan zen. Bene bizitza etzan berdin izango. Baina, egun batetik bestea juntzitzegun. Eta berekin harri jasotzea. Hain bakarrik egun naiz, baserrin. Bakarrik egon da ere, txaro berreskura nunetik. Hone guzti, argi pixkat emateko gai izan naiz. Beak eman ditan indarra jarraitzeko, bai fisikoa, bai mentala. Pausu bat falta zego.
Zer gelitu?